Behatokia bai esan? Apa, eguerdion. Kaixo. Ez dakit nondik hasi, bino errexena hasiratik hastia izango da. Normalin kotxi erabiltzeet, bino, klaro, baingo esemiak etarteka ato por 4 horas. Barkatu, baina ezingo zenuke pixka laburtu? Lasai, detalle guztikin hobetu ulertuko zunei gertatutakoa. Ondo da, jarraitu mesedez. Ba, esaten izun bezala, kotxia enunez, trenez junbernun. Lehiatilara iritsi nintzenian zeta hango emakumik etzekin euskeraz. Ta klaro, nik nire burua esaten nion. Orduan hau da zuk solatu nahi duzuna. Ez, entzun lasai, ze gauza asko pasazizkin. Gauza gehiago gertatu zitzaizkizula. Ongi da, jarraitu mesedez. Zuk moztu bino lehen esaten nun bezala, trenin hilo eta juzgadurantz ju nintzen. Barkatu berriro, baina ez ara adarra jotzen agongo ez da? Nola adarra jotzen? Serio, itzeiten nahi naz. Nahi ezkeo kolgatuko bat eta kitxo, Ez, barkatu, gu horretarako gaude, zuen kexak salatzeko. Jarraitu mesedez. Lehen esaten nun bezala, trenetik jetxi bezain laster, aguazil batik galdetu nion juzgatua nontzeon. Ta honeke etzekin euskera zehan zuten. Ongi da, hori ere apuntatuko dut, baina ziur zaude etzekila euskera hitz egiten? Noski, ez aldezu deuse sinistuko. Ez da hori, baina oso arraroa da, ez dakit. Barkatu mindu badizut. Bale, ez da deuse gertatzen. Alare bukatzen nahi naz. Jarraitu mesedez kontatzen gertatutakoa. Juzgatura iritsi nintzenian informazio gunean epailean gela zeintzen galdetu nun. Honeke etzekin euskeraz. Ez jarraitu. Epaileak ere etzekin euskeraz, ez da? Ba, gila esan hori ez dakit. Egunez diskuitu nintzen ta enun zita behakin. Beno, hori da guztia? Gutxiru itzaltzaizu gertatutakoa. Ez, baina, hainbeste moztu ondoren, apurua ematen zidan beriz moztea. Zu ez zaitez arduratu, gu jarriko ditugu salaketa guztiak. Nire izenien jarriko zute denuntzia? Ez, behatokiaren izenean jarriko dugu. Ondo da. Aztu baino lehen, jakintzazu, nahi izanez gero emailez egin dezakezuela salaketa. Emaila? Zer demontre da hoi? Berdin dio. Noiz gertatu zitzaizun hau? Lehengo astelenin. Eta non gertatu zitzaizun? Palentzian. Zer?